egin ditzagun azte pare bat atzerantza, eta zuen biok, hemen diko zuhur bildagoen, guen jenien zeudeten bilduta. Troikan. Horrelako atxeden aldi batean, rezeso batean, goiko terrazara igon, hankak barandian jarri, eta de puta madre zaudete. Christian Lagar, Fondo Monetario Internazionaleko zuzendaria, larritzen hasi da. Bilbo horreditik, kea ateratzen hasi da. Zutitu eginda, baina zuion, Mariano Rajoy, lasai asko zaude. Puro eskuan, eta whisky ondoan. Hanka zintzilik eta begiradak kean, orain konturatu naiz eta bapatean, ez gaitezen mugitu aspertu artean. Mundo osoa daukagu gure hankapean, tralai-lararai-lararai, gure hankapean. Mundo oso bat dugu zapatan jarria, baina askatzen ari zaio lokarria, ikusten dut ke grisa eta sugorria, ze beroa Bilboko ongi etorria, tralailaralailaralai, ongi etorria. Beroa da bainoski, zeketa zeustre, nola elkartu garen, hainbeste ilustre. Lehen Bilbon zu asko zen, etzazula uste, orain turistentzako piztu hoi dituzte, tralailararailararai, piztu hoi dituzte. Turismoa lortzeko horren bestekenen, duten ez jarri duten Bilbo eder lerden. Suarena aipatu duzu baina egen, batzuentzat turista ez alzara hemen, tralailaralailaralai, ez alzara hemen. Ni turista naizela diozu emeki, keba Bilbon sentitzen naiz guztiz ederki, ta gaizki tratatua naizela baneki, alkateak eskua ematen dit beti, tralailararailararai, ematen dit beti. Munduko alkatunena alaban izaten, ta beraz erasurik ez duzu jasaten, baina hasten badira honi zu ematen, alde egingo
Lengatazka zegoen kalezar hauetan, zenbat kontenedore sutan etaketan. Anekdotikoa da momentu honetan, hiru natibo dira taparra bosetan. Tralailararai, lararai, taparra bosetan. Galdu dute iparra, galduta brukula, hainbat satirik ez dut ikusi sekula. Troika gojon esaten oiu eta burla, eskerrak zuk inglesez asko ez dakizula. Tralailaralailaralai, asko ez dakizula. Baina jefea naizta, hori ez da problema. Gugen jeinpare ontan ikustazu dena. Begira txakur hori bertan dagoena. Ba hori da daukagun txakur txikiena. Tralai lararai lararai, txakur txikiena. Baina txakurren fama ez ote dugu guk, popi erretzen hasi baitaitezke batzu. Nik trago bat nahi nuke, zerbait nahi duzuzu. Baina utzi txatarriak hanbi horik ez dut. Tralailaralailaralai.